Hementxe ditugu erdiko jaiak. Badakizue, buruak arindu, gorputzak pizkortu eta festak bete-betean bizitzeko garaia da. Horixe, opan dizuegu denoi. Disfrutatzea, elkarrekin ondo pasatzea, euskeraz egitea, elkar errespetatzea, eta parekidetasunaren eta festa errikoien bidean aurrera egitea. Gaur, egun seinalatuetan, ez ditugu ahaztuko preso daudena. Ikoakile guztiei gure besarkadarik beroena. Aurten, festei hasiera emateko eginkizuna udalegi ikastolari eta kilometroak antolatzen zabiltzaten guztioi egokitu zaizue. Ondo merezitako saria, izan ere lan bikaina egiten eizeate eta deno. Ea ba, zuen txanda da, etorri hona, antolatzaileok, eta gogoan izan, gora Usurbil, gora Usurbil gara, eta gora herriko jaia. Ikastola, jende anitzez osatutako familia bat gara. Gure gara berekin, baina geurearen egiteko hau aurrera atera asmoz, gogor eta ilusioz, lanean jarraitzeko gogoz hartzen duguna gara. Gure gurasoek hasi zuzenari, eutsi eta bultzada emateko prest gaudenak gara. Momentuko erronka handia den kilometroak aurrera ateratzea dagokio. Eta horrari zarete, zuetako hainbat eta hainbat gogor lanean. Gora zuek! Egiteko asko dago, eta ateak zabalik gauden parte hartze horretara gonbiatu nahi zaituzuegu. Atxeden hartu eta festa biroan murgiltzeko egunen bere iritsi den honetan herriko jaietako txupinatzea botatzeko ohorea eman diguzue. Eskerrik asko bihotzez. Ondo pasetan